Katu Andrearen gorabeherak. Katu Andrea nire izena, Euskal Herriko heroia ospetsua. Ni Kristina naiz eta aventurak maite ditut. Eta hor kontrol egiten du lan, tximiniatua duen lantegi honetan. Daukoan, nire dentarrarekin, mendi honetatik botako dut nire burua. Inoiz ez dut egin noren arte. Kristina, bideokamera prentago. Baina, zertari dira horiek, bai jenta raroa. Zer zentu egin azue? Bai.
joan etorri dela eta ez dudala atera beharrik izan. Baina, zergatik azeratzen zarete?